Kaixo launak, hemen gaituzue berriz ere, hemen prest, kolpez kolpe hasteko. Gaur ere, egurrarekin gatoz, has gaitezen. Sí, así, clink, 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 clink. Hor txarrena de, erromi batea junt bezern ambienteik ez da, han beti relojoi de batezik horretzen da, hau zepelakuten aurrean. Eta noski, beste behin saioa hasteko, gonbidatu oso bereziak, Maider Galardi. Sartu artezu etxalona, Ibai Fresnedo. Eta gure Jenny Low. Nahi ez ditzen Bueno, gauza pila bat dakartzagu gaur, baietz? Gogotsu. Programan motz-motzen gozaiela. Bai. Hola, gogoz. Bai, Jenny! Motz baino, interesgarri eta divertigarri. Eta pasa berri da Benidorm Fest festivala, eta ze festival da hau? Ba hemen irabazten duenak, gero Eurovisionera doa kantuan. Eta urtengo irabazlea eta Liverpoolen izango dana, Blanca Paloma, ea. Jenik esan didan bezala, ie, esaten dute bere herrian. Kantuarekin izan da eta flamenkito doinua dituzte, Baina, bueno, Benidorm Festen parte hartu nahi duten batzuk ere guk baditugu, hemengoak bertakoak. Kainakai, Kaixo, Kainakei naiz, eta bueno, ikusi duzuenez, duela hilabete batzuk hasi nintzen eusko berrak egiten. Euskaraz izango dut ulertzeko. Eta bueno, galdetuko duzue zer diren eusko berrak, niretzat eusko berrak dira momentuko abestien bertsioak, baina euskaratuta. Ni bezalako txo bat ez dozu bezalakoekin. Egin ditudan azkenak izan dira aste honetan, eta bueno, izan dira Benidorm Festeko finalisten abestiak. Esan beharra daukat, hurrengo urtean Benidorm Festen egotea ilusio handia egingo litzaidakela. Así que bueno, ere igual horregatik bota ditut bertsio hauek jendeak ikusteko euskaraz ere oso ondo geratzen direla. Orain argitu du berriz argiak itatori. Hala ere, bertsio hauek egiten hasi nintzen, orain nire album berria sortzen ari naizelako eta bitartean aktiba egoteko. Marrubizkoa, mentazko mojitoa, gauza politak, topatuz noa. Esan dezaken dire hurrengo albuma potente datorrela, kolaborazio asko egongo direla, eta ez dala dana reggaetoia. Egongo direla, de hecho, abesti gehienak izango dira beste genero batzuetakoak. Así que bueno, ni gogoz nago lanean eta albuma entzuteko aukera urte amaieran izango duzue, baina hala ere single batzuk lehenago aterako ditut. Así que espero zuen gustokoa izatea. Txo bat ez
Kaina, Iratxe Aguilera. Berak, gainera, gogoan izan, Durangoko beka baten bidez hasi zuen bere ibilbidea. Eta orain ze? Ja, bidea eginda, cover eta guzti, baina, Jenny, zuk ere badaukazu cover berezi bat, ez da, ez dezu nahi, baina ikusingo dugu. Jennyren coverra. Libre sentitzen Barkatu beste bide bat hartu dut eta ez nator berriz ona askotan zinalatzen dut eta denbora guzti honetan zuk ziki nahi ninduzu txori txipi nahi ninduzun orain beti ni naiz nire buru ez dira hankak behar egoak badira ez dut beste inor behar ni libre sentitzen naiz libre sentitzen naiz diziratua naiz horregaitik ez nago zure dakoekin Hau da zuk berri zentzuteko gorde buruan bota mamua zurekin nahiko daukazu emakumea eta alduna Ez zut inori isu txipi egiten Gaiolatik denok elkarera egiten Jenny, itzi gabe geratu zea? Bai, ni gaz, itzibarik egiten. Ez da gidezki gero eta me sorprendo. Ba, sentitzen dut esate baino zoragarria izan da, ez zaizu iritzen, Maider? Bai, esan bierra da, autotune gaz dana dela zoragarri, ez da? Zutea, zoragarria. Autotunearekin, prestatuko dugu gukiruak bat autotunearekin? Bai, Maider? Nien hau presto. Ni programa gehiago behar ditut. Bai, zuk pixka rodaje kotzut, Maider, zagarda huekar kotzut. Nigun zagarda apurtzu bategaz, pim-pam, pim-pam. Pim-pam. Urten deke, zo zer, oitzen. Ondo, ba, bueno, guaindikan gauza pila ditugu, baina hortxe utzi dugu mehatxua. Cover bat egin dezakegu, agian rodaje utziko diogu Maiderri, eta 3-4 aste barru, hortxe, coverra. Eta bai, badakit, dagoeneko batzuk biziatuak zaudetela egunean behin, eta horrelako jokutxoak egunero egitea. Ba, orain, joku berria daukagu. Mari, Jenny, esplikatu guzu. Jani, Juni. Berak aldozten alduen... Bihotzetik, lalei. Mari, zer da? Bai, ba, historian eta gaur egungo emakumiek ezagutarazteko sortu dan aplikazio berri bat da, Mari. Hau da, Mariak proiektuaren barruen dagoena, proiektu honetan hirugarren gauzi da sortu da benaz, lehenengoa izen zen liburu bat, 10 emakume gaz, bigarrena izen zen karta joko bat, 39 emakume eta komodin bat, eta ja azken hau 2022 sortutakoa Mari app mugikorrerako. Ezta? App honetan, dekoguz atalak, profila, taldeak, oin ikusten duzuen moduen pantailan, ezta? Eta profilen, izena eta argazkize jartzen da, ikono bat, kasu honetan, ez da hau argazkirik, ikonoak dauz, eta zuk nahi dozun aukeratzen duzu. Gero taldiek, egunean behin jokuen berdine da, taldiek nahi badozu zenein eta ikusi puntuazioa beste lagunen eta hor aldozu ikusi. Mariak atalien dekozu, egin dozu zen partidan puntuazioa eta zerrendie eta emakumiek, eta gero sailkapenan, egunean behin antzekoa, ezta? Erabiltzaile guztizen arteko sailkapen bat agertzen da tarte horretan. Jakinarazpenak bai badekoz, jakinarazpenak adibidez gaur goizien bat heldu date esaten Instagramen bedauzela, eta Instagramen igoko daben edukizek izango direla emakumiek, eta bebai sosketaren bat eta ingo dabela berton. Eta gero jokatu atala bebai dau, baina hori gerotzuan gongu ze aprobetxabiko da eta jokatu inbiko gu hemen danon artien. Eta gero, bebai, emakumien proposamenak atala bebedeko, ezta? Zuk emakume bat ikusten baduzun falta dela edo zuk dakizun bat importanti izango zala horregotie. Jenny López. Jenny López, adibidez, hor idazten txasue, aplikazioan, nire ezaugarritxue jartzizuz eta hor agertuko nintzen nire bai, eurek onartzen badaben, karo. Eta edozen zalantza edo harreman nahi izenez gero eurekaz bebai, hor dekie ataltzu bat bebai, eurekaz harremanetan jartzeko.
Eta oin, esango zuet nola jolasten da, ezta? Adibidez, jokatu ematen dotzagu, eta bertan agertzen dakuz, pantailan agertzen da moduen, pista kopuruek, ezta? Pista kopuruek eta denborie dekoguna. Denborie mugatu da. Lehenengo pistan, ezta? Adibidez, apartheidaren aurkako eta emakumeen eskubideen aldeko ekintzailea izan zen. Ez bakigu nondik nora doien asuntoa, aurrengo pista bat erabiliko gu eta puntuazioa bajatu ingo dagun, bale? Bigarren pistien agertzen dago irudi bat, emakumeen irudi bat, ez dakigun ordan. Orduen, 3. pistara goiez. 3. jartzen du, 1995an Hego Afrikako Emakumeen Federazioaren sorreran parte hartu zuen. Ezta, hasiera batean, presidentordea izan zen eta gero presidente. Ondina ez dakigun ordan. Orduen esategu, laugarren pistia hartuko gu. Eta jaiotza urtean 1911, Pretoria, Hego Afrika. Idarik, ez? Bale, azkena, ogibidea, politikaria, sindikalista eta ekintzailea. Ez badakigun, ez da importa, ze berak aplikazioak 4 emakume moten dozkuz, eta nik emongo dutxutaz. Die Lilian Goyi, Txabela Vargas, Frida Kahlo, edo Heidi Lamar. Ni baino deskarteagatik, ez kasuntan. Bueno, baina deskarteagaz Badakigu Txabela Vargas txezala. Bai, lehenengoa! Oso, no, eta holan doi joku, hola nik, errez, ezta? Bai. Bai, Errez, jakiz, gero? jokatzera. Venga, jolastuko gu, ia ba. Hemen deko gu mobil, Venga, bota. Ia, jokatu. Tantan, nori nork sistema asmatu zuen. Beste pista bat hartukot? Elbira Zipitria. A ber, beste pista bat. Argazkize. Argazkize gertzen Ez da. dut ikusten. Emakume bat da, Bere zita, zori bakoitzak bere abestia, herri bakoitzak bere hizkera, euskaldunok euskera. Ez da izango Elbira Zipitria. Pedagogia eredu aurrerakoia erabili zuen irakasteko. Bai. Bira. Ojo, kuidau. Ogibidea irakaslea. Bai. Erantzun, Gotzones Estorain, Elbira Zipitria, Joanes Omarriba eta Ernestina Txamportzin. Veganaroa. Bota berri. Uin esango eta Elbira. Eta ez izango bai, ez da, Elbira igual. Zuzena da! Ez ditu behar pistak puntu mordo izango nun. Ja, bai, baina, erakusteko Nere lehenengo jokoak, guai, ba. gustatu zait. Bai, emetik aurrera, badakizuz, beste bost edukiko zuze, hilabetero hitzen den gauza bat da. Hau ez da, egunean behin moduen, ez dutzula izten ez, hilabetie ondinoko 15. egune badan, kasuntan, 7. zazpi joku deko zuz jolaz. Baina eta hemen. Hemen izango gara, Jenny, eskerrik asko beste joku bat kartzatik. Ez da zer, ni beti joku bat. Beste hilabetean beste bat, jazta. Neure ahotsa era ezberdinetarako erabiliko nuke. Kazetari erantzungo nien. Ez hitz egin horrela, emakume gaztea naiz, nire gorputza aldatzen ari da. Aldaketa ulertzeko prozesuan nago. Ziurtasun ezaz betea eta mesedez, ez egin guztia hau zailagoa izatea niretzat. Hori bulina da. Are gehiago gehiagikeri bat dela esango nuke. Gauzako betzen ari dira, baina oraindik bide luzea daukagu. Aktore bat alfombra gorrian dagoenean eta eder eta sarmant ikusten denean gainean darama jantziarekin, komentatzea, tonifikatuta dago, edo hitz beldurgarri hori, lirain dago, ez esan. Ardura gabe jokatzen ari zara, eta emakume gazteak horren bila aritzen dira egunero, benetan existitzen ez den perfekzio horren bila. Prentsak gure gorputzaz dioen guztia, haiek beraien gorputzetan izan nahi dute. Bakarrik gaba batez izaten dugu gorputz hori, gaba bakar batez izaten gara soineko madarikatu horretan. Etxeran joatean, kotzean sartu bezain laster, kendu egiten dut, hori da benetan egiten dugu. It's my first time. This is your first time Yeah. doing it? Okay, well, guess what? When we do this interview, Yeah, it's going to be the most amazing interview ever. okay. And do you know why? Why? Because we've decided that it is going to be. So we've decided right now, me and you, Yeah, this is going to be a really fantastic interview. okay. And you can ask me anything that you want, and you don't have to be scared. Everything's going to be amazing. Okay. Okay, you got this. Yeah. Okay, let's do it.
Eta esaten badizuet kuerdas, laburmetraia, edo esaten badizuet 20.000 espezies de abejas edo 20.000 erle espezie, zer datorkizue burura? Besteak beste, seguruen sari sorta bat, eta horren atzean ekoiztetxe bat, Gariza Films ekoiztetxea. Eta bertako ekoizletako bat, Garazi Elortza Badillo. Kaixo, Garazi? Kaixo, arratsaldean. Osongi, lehenik eta behin ongi etorri, eta, zu zornotzarra, euskalduna emakumea, ze arrakasta itzela ari zarete izaten besteak beste kordak laburmetraiarekin? Bai, arrakasta itzela, eta ez ustekoa bai, azkenean egiten dozunean lan, egiten dozu ilusio guztiagaz, balik eta oberen, baina inoiz ez dugu pentsetan momentua belduko danik, eta horren beste zeari jatuko dozuzinu. Kordak esaten duguna, orain Goya sarietarako izendatu dago, hor zaudete, itxaroten, abertze, ze esperantza dituzue? Guk itxaropena badekogu, baina inoiz ez dakizu. Azkenean ez dugu gure eukin ideia finko bat, barikoen bagoaz ja Sevillara, gala zapatu egin da, baina gugon gara barikutikan, eta itxaropen guztiagaz, oingabiz dizkut eta noin toketan jakuna bizitzabe bai. Azkenan ikusten dana da, oin dala momentu polit batez, eta sari bat dagoela jokoan, baina horren ostean dago lan itzela bai, eta uste dugu merezi dugula ia diskutetea, zininagotea ia berez sari bat da, beti esaten da berdina, baina egia da. Horrari gara ikusten laburmetraiko irudiak, ikusi ez duenak eta pixka bat ahoa goxatzeko sinopsi laburtxo bat. Pertsonaiak, protagonistak, Ritak bilera garrantzitsua du bere kantukidekin, berak kide den emakumeen korala desegiteko arriskuan dago, entsegu lokala lokatzeko udalaren diru laguntza galdu dutelako. Baina oso kutsagarria den bailarako enpresa handienetako batek formazioaren salbazia ekarriko lukeen babes tentagarria eskainiko dio taldeari. Emakumeak enpresaren dirua onartu ala ez da bidatzeko bildu dira. Historia ikusten duzu horrela, eta gero, ze esan duzu Goya sarietarako izendapena, baina Canesen amaieran finalisten hartan geratu da, eta beste sari pila bat, esan ditzakezun alin baituzu guztiak, baina historia polita da, eta modu kutxun batetik hartua, ez da, Garazi? Bai, historia oso polita da, eta batez be, historiaren ostean dagoena, protagonista, Begoña Suárez, 80 urterekin egin zuen pelikula hau, bere lehenengo pelikula, berarekin bizi izan genuen hemen Garizako festivalan batu gintzen danok ikusteko nominatuen basera, ezintzuk egoten ginen nominatuta, eta oso emozionante izan zen, danok batera bizitzen genuen, eta Begoñak esaten zuen, Nik ez nuen inoiz espero, 80 urtegaz, hau bizializatea, ezan egoten bere esperametzetan ez inungo pentamentutan bez. Eta antzeko zeuzet paseia punkan ez egaz. Bialdu gendun, azkenan jaialdi hauetan hartzen edo aukeratzen dute pelikula, zuk bialtzen dozulako, zuk proposatzen dozu zure pelikula aukeratua izan dadin. Orduan, guk bere momentuan bialdu gendun kanezera, pentsetan, saiatuko gara, baina esan zigutenean benetan Canesen egoten ginela, hori zen pasada batez, guretzat, bizkaiko ekoiztetxe batentzat, Canesen egon alizatzea, ganera antolatu genuen, minibus bat hartu genuen, talde guztiak gintu zen ara, eta oso esperientzia polita izen zen. Baina ez genuena jakiten momentu horretan zen, hori bakarrik zela azkeraz, edo Forkesari abegaiekin 2022ko amaieran, orain Goyak, pasadan astean bebaik Lenon Ferran Festivalean egon gara, orduan, ezin pozago eta oraindik sinistu barik bizitzen haren guzti. Eta Garazi, oraintxe esan duzu, Begoña 80 urte lehen aldia kamera aurrean jartzen zala. Nola izan zen aktore hoien bilaketa lana? Ez da, 80 urteko emakume bat inoiz agertu etzana, eta beste gero ikusten ditugu laburmetraian, beste arpegiak ezagunak direnak aski batzuk, Euskal Herrian urteak ibilitakoak, nola izan zen bilaketa hori? Begoñaren bilaketa hori,
ez diren lana izen zen, ez dira labur metrai honetako gidoilari eta zuzendaria, eta berak ezagutu izan zuen kasualitatez Begoña, eta bere atzetik ibili izan, mesedez, nire labur metrairako nahi zaitut, baina, klaro, Begoñak esan dutena, ez? Beretzat, bere lehenengo pelikula zen, eta berak esaten zion, baina ez zelan ingot nikoin pelikula bat, nik ez dut inoz bez aktore lanik, eta zaitez arduratu Begoña, baina, klaro, horregon zen, ez Begoña nostean, eta, azkenean lortu zuen, eta gero Begoñarekin orain hitz egiten dugunean, klaro, berak esaten dozku, aldatu didazue bizitza, ez? Ze orain, bizial izan ditu gauza, oso politak pelikularekin. Ze polit, garazi eta ze aukera ere, berarentzat, ezta? Adin bateko emakumea asko bizitakoa eta horri izatea. Estibaliz Urrosola Solaguren, Laudiotarra, bera zuzendaria, bera bestak beste ere protagonista hau dena sortutakoa, ez da? Naiz eta gero, evidente, lan talde guztiak antolatu guztia. Latza ere bere lana. Bai, latza ze gainera gauza asko batu zaizkio Estiri. Berak amaitu zuen Kordak labur metraiaren grabaketa 2021 bateko urrian edo azaroan, eta bera bazegoen dagoeneko bere lehenengo luze metraia izango zen pelikulan. Orduan izan dira gauza asko batera, ezta? Labur metraia, luze metraia, grabaketak, postprodukzioa, sariak, sariena oso polita da, baina batzutan hainbeste lanarekin batzen zaizunean, ezin dozu nahi bezain beste disfrutatu, baina nik uste dut hemendik aurrera ja, labur metraiak egin du bere ibilbidea, oraindik jaialdi batzuk eta sari batzuk faltatzen zaizkio, luze metraia Berlinen aurkeztuko da, bebai, beraz, uste dut iritsi dela danontzako garaia, hori, egindako lan guztiaz disfrutatu alizateko. Zuk esan duzun bezala, labur metraia jada ibilbidea eginda, eta denak luze metrai horren zain, ez da, 20.000 erle espezie. Zuk esan duzu, Berlinen aurkeztuko da, hori ere ez ustean, baina noski, ja horrelako aurre iritziak izan da aurreko labur metraiakin, imaginatzen dut, orain ja luze metrai honekin ere, jendeak espektatibo ugari, eta horrek ere presio latza kontatu eguzu. 20.000 erle espezie kontatu daitekena, pixkat nondik nora joan badakit, oraindik badagoela hor azken retokeak egiten zabiltzatela, baina kontatu jatzu, nondik nora joa pixka bat historia, hortzak luzatu? Bueno, protagonista Koko deitzen da, 8 urte ditu, eta pelikulak kontatzen duena da, zelan Koko ez den eroso sentitzen bere inguruak zelan tratatzen duen moduarekin, ez? Eta orduan pelikulan islatzen dena da zelan berak eta bere familiak uda horretan zelan bizitzen duten Kokok munduari eman nahi dion mezu hori, zelan berak ematen duen eta zelan familiak berarekin bizitzen duen, ezta? Eta kontatu iguzu, zeintzu dira hemengo aktoreak? Protagonista Sofia Otero da, eta gero, dauzkagu Patricia López Arnaiz, protagonistaren amaren papela egiten duena, Ane Gabarain ere badaukagu, Sara Kozar, Itziar Lazkano, hemengo euskal aktore ugari dauzkagu. Eta garazi, hori esan da galdera tokatzen dena, ze osasun dauka gure euskal ekoizpen honek? Ze osasun egoera gauza bat da, beti esan dugu ideak 1000 eta jende fina ugari. Akaso laguntza gutxiegi, agian apostu gutxi egiten da publikotik ere? Kontatu jazu, ze osasun daukagu une honetan? Pelikularen aldetik, egia da pelikula honek lehenengo momentutik babes asko jaso dituela. Nik uste dut pelikulan kontatzen duenak eta pelikulak daukan kontatzeko modua, lehenengo momentutik bai instituzioei eta bai
babesa eman alziguten agente guztiei irakargarria izan zaiela. Hitz egiten badugu ja euskal sinema industriaren inguruan, egia da oso gatza dela pelikulak egitea, gero eta laguntza gehiago dagoz, baina bueno, oso gatza da, prekarietate handia dago orokorrean, eta guk gure aldetik ekoiztetxe moduan, beti gabiz horren kontra nolabait egiten, ez? Adibidez, 20.000 erle espezie pelikulan, gehienak gara emakumeak, egin nahi izan duguna, ez? Izen da errodai bat edo, hasieratik ez bakarrik errodaian, baina oso zaindua den lantalde bat lortzea, danok eroso sentitzea, zainduta sentitzea ez, eta danok gustura lan egitea. Eta uste dut lortu dugula, eta uste dut hori pelikulan islatzen dela, eta gauzak hori detaileak zaintzen eta mimoarekin egiten direnean, azkenean horrek hori emaitzan islatzen danez, horrek nolabait saria bebai baduela, ez? Eta saria da, kasu honetan Berlinen egotea sekzio ofizialean, da estik lortu duena da, eta Garizak lortu duena, da lehenengo aldiz emakume euskaldun bat Berlinen aurkeztea bere lehen pelikula, eta hori zeuzer historikoa da, ezta? Jo, ez zeuzer historikoa, Berlineko sail ofizialean emakume zuzendari batek aurkeztea pelikula historikoa, eta benetan pozgarria eta bejon deizuela erronka hori, apostu hori egiteatikan eta emakumeak osatutako talde horrekin aurrera juteagatik. Gariza Films esan duzu, esaten ari gara orain kordak eta 20.000 erle espezia, baina ez dira zuen lehenengo lanak. Atzera pixkat botatak elarre hortxo hartan, baina gauza ugari egin dituzue. Bai, gure lehen luzemetraia izan zen Un otoño sin Berlin, Lara Izagirreren lehen pelikula izan zena, eta lehenengo pelikula horrekin ere bai, goietan izan ginen. Orduan, apurka, goaz gero eta pauso gehiago emoten, eta orain ja, ez bakarrik goietan, baizik eta Kan eta Berlinera ere iritsi gara, beraz oso pozik, ze guretzat nolabait da Bizkaia, ez, gu Bilboko erdian dauzkagu ofizinak, Bizkaia nolabait mundura eroatea, ez? Gainera, esan behar dugu, seguretzat bai importantea da, 20.000 erle espezie pelikulan euskera entzuten dela, eta guretzat adibidez euskera Berlinera eroatea, berezia da, ez? Azkenean, gure hizkuntza da, eta Berlinen entzungo da, eta oso berezia da guretzat. Oso berezia euskera antxe entzutea, izan ere, orain dela gutxi gurean izan zen ere Telmo, bera ere izendatua, Goya sarientzako aktore berri bezala. Beraz ezakit, ja direktamente edo zuzenean konkistara, ote zoazten Goyen konkistara Euskal Herrira ekartzeko zuzenean Goya guztiak, edo agian Goyak ez dakit ba? Espero baietz, ez? Bukatzo komentatzen genuen ofizinean eta sentitzen dugu Gariza dagoela koete baten barruan, eta gure helburua Goya, Berlin eta alden guztia lortzea da, baina egia da, ez dugula inoiz jarri helburu baten moduan, ez? Gure helburua beti zen dela, gauzak bidamoduen egitea, gauzak ondo egitea, eta azkenean horrek forma oso natural baten eroaten dotzu bai Goietan egotera, bai Berlinen egotera, bai Canesen egotera, ez? Orduan guk horrela jarraitu nahi dugu. Gauzak gure moduan egiten, gauzak diferente egiteko modu bat dauzka Gariza Filmsek, horregaitik ere jenteak identifikatzen gaitu, horregaitik jenteak egin nahi du lan gurekin, eta horrela jarraitu nahi dugu. Zesan behar dizut, Garazi, bikain horrela jarraitzeko ikusi delako fruituak dagoeneko ikeragarriak izan direla, zorionak ematea besterik ez, zuk esan duzun bezala ikuspuntu desberdin batetik egin daitezkelako gauzak, eta horretan sartzea ere ausardia handikoa delako, beraz,
Ja sari batzuk, badituzue gehiago etorriko dira, Goya ekartzen baduzue ongi, Berlin ere, hortxe, bikain, ibilbide, oparo eta luzea zuentzako denontzako, zintzu joango zeate Goyara, Estibaliz joango da, zeinekin joango da, kontatu azkeneko kotile hori? Bai, Goyetara joango gara, Estibaliz, Katz, Kordaken gara 3 ekoizle. Bai. Katz, Bizkaitarrak bebai, eta Katzen ostean dauz Ana Angulo eta Itxaso Frau. Orduan, eurek biak doaz, Steve Noski bebai, eta Garisa Filmsetik Lara eta biok joango gara. Beraz, 5 egongo gara hor, eta bueno, hori. Ia saria ekartzen dugun Bilbora. Hombre, saria Bilbora, zuzeneko konexioak egingo ditugu, Goya saria hona ekartzen baduzue ikutu nahi dugu, balima dolak kalleja batzuk emateko edo dana dalakua, baina nahizu ilusio guztiarekin. Beraz, Garazi, zorionak, suerte, munduko zorte on guztia zuet talde guztiarentzat, eta jada lortu duzue. Eta Euskal Herritik, benetan, arrozuetaz. Mila esker da muxu bat, Garazi. Bai, agur. ¿Qué, mamá? ¿Qué te pasa? ¿Por qué estás despistada? La Concha y estas, que no sé qué coño le andan metiendo en la cabeza. Están queriendo jugar a las revoluciones ahora otra vez. Garazi, enbiditan geratu gara, agian Sevillara joan marko gara, oraintxe esan digute akaso ja berandu segi, izena emateko, baina kontuz, agertu gaitezke, eta ez da mehatxua. Bueno, en fin, Maider, etorriko zea zuere, Ibai ja maleta egiten dabil. Beno, esan dakua, Sevillan entzun ditugu Goya izendapenak, Goya sariak, berak Garazik bertan esan digu ez da, ze garrantzitsua dan bereiek egindako autua ere emakume taldeak sortzea, emakumeek ekoitziak izatea, eta komentatu dugu ere, izugarria dela, aurten Goya sarietan Euskaldunen presentzia, emakumeena eta Euskaldunena ere. Maider? Bai, uste pixkanaka, bueno, beste hainbat arlotan bezala, zine industrian ere bere tokia egiten aidiala emakumeak, ustet disiplina batzutan beste tamaino gehiago kostatzen ari dela, arlo teknikoan esate baterako, eta ikusi besteik ez dago hori Goyen izendapen edo nominazio horietan, ez? Pelikula nagusitatik 5 nominazioetatik 3 dira emakume ekoizleak, zuzendaritza nobelean ere 5tik 3, Zerdita, El Agua, 5 lobitos, eta begirada horrek, zuzendariaren begirada horrek historiei ze eskaintzen dien ere. Amatasuna asko agertzen da esate baterako pelikula hauetan, abortoaz ere hitz egiten du La Maternal pelikulak, hain zuzen ere zuzendaritzan nominatutako 5etik 2 dira emakumenak, Alkarraz eta La Maternal, eta Alkarrazen kasun gaina izendapenak badazka beste arlo batzutan, zelen esan dizut, arlo teknikoan batzutan ezakite soinuan, ezakite efektu espezialak, argazkia, holako gauzak oraindik oso maskulinizatutako eremoa dira, eta Garazik aipatzen bezala importantea ekipoan emakumeak egotea arlo diferentetan edo gremio diferentetan, Alkarrazen Carla Simonek zuzendutako pelikulan apostu hori ere egin dute, ez? Eta hori izendapenetan ikusten da. Ni ez dakit Goiak badiren zine industrian gertatzen ari den aldaketaren baldin badago isla, edo hoietan zentratu behar geran bakarrik, ez? Urtean behin ematen dian sari batzuk dira, eta beste ekoizpen batzuk ere egiten dira horrera iristen ez dianak. Baina noski, horrera iristen dianak emakumez osatuta baldin badaude, azkenen bada, realidadearen ez isla bat, baina bai erreferentzia bat, eta erreferentzia horrek sortitzake emakume zine gile gehiago. Orduan, hortxe, datuak hausnarketarako. Datuak hausnarketarako, baina zuk esan duzu bezala, badira sari gehiago, badira plaza gehiago, baina Goya sarietan hoi izate referentziazkoa, bada. Ibai, zuk uste duzu bai hasi garela agian mundu honetan ikusten aldaketa hori, edo behin baino gehiagotan esan duguna, badirudi orain ongi ikusia dagoela eta orain bultzatzen direla horrelako gauzak, edo benetan dator oinarrizko aldaketa bat espero dezagun? Ez dakit uste, Maiderrak aipatu duenakin erabat adot. Nik uste aurtengo badala lagintxo bat, ez? Baina badala egiturazko garazo bat, eta zinemagintzan
azken urteotan, bueno, pues, bere lekua hartu duen gai badala, eztabaida dela, eta ez dakit nik dan pixkat ere politikoki zuzena den, ez bakarrik diskurtsoa, baizik eta tendentzia hauek, eta ez dakit Espainiako zinemagintzan akademiak nahi eta bultzatzen arian hau guztia, benetako apostua dan, o ez dakigu. Ikusteko dakago gai. Komila tarte guztietan moda kontua izan ote daitekeen, orain ongi ikusia izan daitekela. Horrek ez du esan nahi daudenak merezi ez dute. Evidentemente. Merezi dute gehien bat urteak daramatzetelako batzian, oztopo guztien gainetik eta horrera iritsi direlako. Zuek, pixkat, zine jarraitzaileak eta izan da, ze aukera ikusten dituzue? Ezken niri zerbitapioa guztien zait. Ikusiet eta, bai. Justu hori da, ikusi ez. Ez netena beldurra ematen ziara. Bai, ezakite, baina impresio binekan. Bai, pixka gorea bada. Baina, bueno, bestea Alkarraz ere oso ona da, eta 5 lobitos bai. Ni 5 lobitosekin gogoa juntzaitan bai izateko. Hortxe, bakoitzak erabakiko du ikusiko duen edo ez. Zuk ikusita dituzu, Jeni? Ez dekot ikusitzu baina zerteta ikuslein eman. Bai, hori da bullying egiten tipi erizta. Bai, hori nire listan dau, baina ondo ez dut ikusi. Baina, ibaiek izan badean ondo dauela, ikusiko da. Gai gogorrak, krudelak, ez da, zuk esatezen da, batzuk agian ez dituzu ikusi eren egin nahi, ze batzutan egia da, etzea momentu onenean egoten, depende eta ze gai ikusi, indartsu ere egon bertzara, ez da? Bai, ni pelikula batzukola ikuste ditut, ez da, osea, etxen baldin manao mandoakin errex pausa eman alizateko edo volumena geiste. Edo manta kaso gehiago tapatzeko. Orain esaten dugula Goya sariekin eta ez emakumeen papera, baizik eta orain dela gutxi ere pixkat gai aldatuz, baina sari batzuen ingurun feroz sariak izan ditugu orain dela oso gutxi. Eta beno, hor egontzan gainera gala edo gidatu zuen pertsonak, momentu batean esan zuen, bueno bai, eta hemen ere egon daitezke bortxatzaileak eta egon daitezke abusua egiten dutenak, baina oraindik inorrek ez dakigu ez da, eta jajaja, isilune bat egon zen oso esanguratsu ez da, eta gainera gero gertatu zena ondoko festan ez da. Ze gogorra egiten da pixka bat histori guztia, ez da, ze egia da batzutan, hemen askotan hitz egin dugu mitsu hortaz, eta batzutan ez da, Espainitik edo nola hartu nahiko duten hori eta ze gertatzen da. Nik uste, azkenean, evidentemente machismo kontu bat da, egiturazkoa dana, baina botere kontu bat da. Ez da zinean bakarra gertatzen den gauza bat, baizik eta nire ustez jerarkia asko eskalatu behar dituzun disiplina eta eremu diferentetan gertatzen dena, inkluso zuk zure estatus soziala ere igotzeko beharra sentitzen baldin badezu, bakigulako gazte promesa eta neskaren etiketak irauten dizula, baina puntu bat arte ez. Eta hori azkenen botere kontua da eta ezakit, ez den nahi konparatu, baina Uxue Alberdiren kontrako eztarritik liburuan ere oso ondo eta oso argi gelditzen dira botere logika horien nola funtzionatzen duten, eta zein egin behar diozun kasito pixka bat plaza gehiago lortzeko, edo lortzeko casting bat, edo lortzeko elkarrizketa on bat, edo eta barrez. Gertatu zena ferozetan da, precisamente horri buruz hitz egin da gero, gertatu dela, evidentziatu da kontu bat. Baina berriz ere, beste adibide bat jarrita, kasu honetan futbola. Dani Alvesen azken asteetako gertakaria gauza bera gertatzen da. Bortxatutako neska, beneta berriz esaten du, ez diate sinitxiko, eta ez diate sinitxiko, precisamente tiponek daukan botereagatik eta daukan gaitasunagatik egia manipulatzeko eta daukan baliabideengatik ere. Eta hor bertan ikusi dugu, ez da Dani Alvesen kasuan emakumeak esan dula, ez dut inungo dirurik jaso nahi naiz eta errudun izan, terriblea da. Iritsi hartzea momentu batzutara, beste edozein biktimak edozein olako jazarpen jasotako emakume batek lortu dezaken diru ordain bat eta ez esan beharra sinisteko. Ez da, pixka bat oraindik ze antipodetan gauden honen aurrean. Boterea, Ibai? Boterea eta zuk aipatu duzuna, ez? Feroz sarietan hori aurkezleak hori botazun. Eta niri harritzen nau, ez? Gaur egun oraindik ere pentsatzea erasotzaile sexualak egon daitezkeela, ez? Ahal eran planteatuta,
aintzat hartuta ez diala egongo edo dauden horiek trastornatu batzu diala edo gaixoak edo oso gizon zehatza diala, ez? Argi dago badaudela erasotzaile potentziala deritzugun hori edozein izan daitekeela, eta kontuan hartu behar dugula biolentzia sexualak oso anitza diala, oso intentsitate maila desberdinetakoak, eta normalean jendeak fokoa jartzen duela bortxaketetan, baina egunerokoan eragiten dian indarkeria sexual oso simboliko eta oso sutilak hortxe daude eta edozeinek eragin ditzake, ez? Orduan, bueno, pues bai, hor asmatu zuen aurkezleak, gero gertatu zana, baina hortik kanpo egunerokoan ere ematen dira, ez? Baina asko esan nahi izan zuen, ez da? Botazunean isiltasun hori. Entzute zen, txalo pare bat, baina iso, ez da zu zer gehiago esan. Kuriosoa benetan, bueno, azkenik Sevillara joango gara orduan? Bai. Eta Goia sarietara ez bado berdin du Giralda ikustea badare, ez da? Ba, bale, bagoaz Sevillara. Hartu egizu, eskerretara duen bidea. Gero segi errekari, basoan ondotik. Baina asti ibili. Toki hartan teabroak izi da. 2 urteren ondorentzontz denboraldiari hasiera eman diote neurri murriztailerik gabe azkartzako Trebiñu Sagardotegia anfitroia izan da, eta Arabako Fruituzain eta Sagardogile elkarteak keinu bat egin dio zinemari eta kulturari. Paul Urquijo... Urduritasunez, pixkat lotxa pixkat batekin, ze azkenean, bueno, ni hemen naiz inor. Zuzendariak adierazi duenez, ore bat izan da Arabako txotx denboraldiari hasiera ematea. Ore bat, ez, plazer handiarekin. Ze, bueno, ni sagardozale handia naiz, konbitea jasotzea sekulako zirrara egin zidan. Tradiziotik eta euskaratik eta herritik jaso dudana partekatu egiten dut zinemaren bitartez, sagardotegietan nero lan egiten duen jendeak tradiziotik eskaintzen digun esperientzia izugarri eta eder hau hauen arteko besarka da. ¡Ey! Ya vale. Afrika bibat naz eta musika nire bideoklip barrisa presentatzen ator. Ondino ikusi zua duzue, badakizu zer egin. Playa klikatu eta dantzatu. Kalera banoa, ezin da falta. Musika jaskuetan, erritmoz betean, ere munduan galdu egiten naiz. Soinuetan bilduta, lasaitasunean. Musikaren boterea, zinezkoa da, konpara ezina. Den aldatzen dan bitartean, hori jarraitzen dugu, izaten berdina. Hau ez aldatzen,
musika da oberena. Musika, musika, musika. Eta hemen ari gara emakumez hitz egiten, ez da, emakumeen afederak, emakumeak gero eta aldunagok hainbat esparrutan, ez da, zinemagintzan hitz egiten ari ginean orain, baina nola dabiltzan indarrean, bide luzeak, oztopoz beteak, baina hortxe, tinko eta merezi dutelako daude orain dauden lekuetan, baina hitz egiten dugu emakumeak, eta emakumea gora, emakumea bera esan duguna, orain moda kontua ez, baina ez dakiz gertatzen den, baina emakumeetaz ari garenean, beti puntutxoa dago, ez dago ikusi besterik ez, konstituzionalean, kongresuan, ez dago besterik, Frantzian ere zertan dabiltzan. Mira, emakumeen gai ez ari garenean, mine ematen dula dirudi, edo gai hori beti mahai gainean egon behar dela, eta ez bereziki modu honenean. Alegia, emakumeak beti ere epaituz, emakumeai erakutsiz, zer egin behar dugun, nola pentsatu behar dugun. Maider, besteak beste, abortuaren kontuaz ari gara, eta orain nola dagoen, ez da, konstituzionalean, nola esaten ari dan, ez, emakumei informatu inbartzaia ordunaldia eteteko jakinin behar du. Ez dakit, hain desinformatuak ote gauden, eta behar dugun hainbeste informatzea. Netzat fuerteena da, dei egitea konstituzioari hain zuzen ere, argumentatzea azkenean derrigortuta gaudela, edo, ez da behar bat, baizik eta eskubide bezala mozorrotzen dute herritarron eskubidea dela, nolabait informatuta egotea edozein kasuetan erabaki bat hartzeko, ez? Eta hori, trampa hori baliatzea, guri kasu honetan abortatu nahiko bagenu, informazio bat eman, eta 3 egun eukitzeko. Eta gainera, kasu honetan konstituzionalak ebatzeko balu inkonstituzionala dela informazio hori ez ematea, ez bakarrik sobre batean ematen dizkizuten informeak edo, baizik eta ahoz dago obligatuta medikua zuri kontatzera. Aldi beren, oraindik existitzen dira objetor de kontzientzia direnak ez medikuak, ni nahiko nituzke objetor de kontzientzia aldrebes. Hau da, derrigorrez esango ez dizutenak, ez zaituztena informatuko zuk ez almezu nahi, ez dira ari informatzen nola izango dan prozesua, ez dizute hitz egiten ari geran informazioa beste bat da, ez? Ze aukera dazkazun zalmezu abortatu nahi, edo nola izango dan prozedura, baina nola baite beldur bat sartzen, uste informatua izatearen eskubide horren azpian trampa handia dagola. Eta iruditzen zait, oraindik abortuaren historiakin horrela egotea, 2023 urtean, Estatu Batuetan gertatu zena udan, Kastila eta Leongo
Voxeko ordezkariak proposatzen zuena, pixkate geratuz dela horrela, baina bastante fuertea da ez bakarrik informazioa, baizik eta kasu horretan 3Dko edo 4Dko ekografia bat erakustea nun, eta zuk abortatu nahi duzu, baina derrigorrezko pasua izatea, ez egotea zentru publiko guztietan aukera abortatu ahal izateko, kontzientzia objektoreak existitzea gaur egun medikuen artean ere, baleia, ez dakit, iruditzen zait ere aldi beren gizarte atzerakoi baten isla badena, ez? Naiz eta aurrerakoitzat jo, nola bizitzaren aldeko zea hori, oraindik nola dago nahi sartuta. Alderantziz, Frantzian egiten ari direna da, konstituzioan onartutako eskubide bat izatea abortu eskubidearena. Ikusteko dago ere zenbat astetara luzatzen den, 16-17 urteko aurrek baimenarekin edo ez beharko duten, nik uste horre guztiak matiza dazkara, baina egia da, behin konstituzioan sartutako eskubide bat izan da, askoz atzera ezinagoa dala. Eta herritarrei aitortutako eskubide bat dela, karta magnan edo deitzen dioguna. Nik uste datu badagoela oso interesgarria dena, orain dela gutxi irakurri nuena, mundu osasun erakundeak emandako datu bat, esan ez badira herrialdeak, etenaldiak, haurdunaldiaren etenaldiak egin daitezkela, legalki, berme batekin, badira herrialdeak baldintza askoren baitan, badira herrialdeak ezin dana egin, debekatu dagoela, herio zigorrakin edo kartzela zigorrakin. Datuak ezin diren egin herrialde horietan eta legala dena egiten, aborto datuak kopuruak berdinak dira. Alegia, ez gera hitz egiten legalitateak handituko duenik kopuru hori, ze hori da beste mamu bat akaso sartu nahi dutena askotan, ez da? Eta orduan Maiderrek esaten zuen bezala, Ibai, Frantziak konstituzionalean hori nahi du bide batekin, eta hemen oraindikan edo Estatu Espainol osoan ez dakit gehiago inportatzaigun hitz egitea baten edo besteen titiburu, eta nun gaude? Non gaude? Espainiar estatuan. Hori? Hola. Bai, argi dago, ez, Espainiar estatuak, estatuak ez du konstituzioa ikutu nahi, ez honetarako, ez beste gauza askotarako, eta hori ongi dakigu Euskal Herrian, ez? Nik uste dut badala, Maiderrek aipatu du, ez? Badago tendentzia moduko bat, nahiko atzerakoia dena, ultraeskuina hor dago, Frantziako kasuan, ez? Le Penek adibidez bai bozkatu dula konstituzioan sartzen alde. Orduan, gabiltza pixka galduta. Sentsazioa da, orokorrean gizartea, berdin dit Espainiar estatuan edo Frantzian edo dena delakoan, jendea galduta dago, ez? Eta niretzat, bai da bai lege honekin sortzen arian arrabotsa, ez? Eta zuk aipatu dezuna, jendea zentratu egiten da gehiago, Jone Belarran titiburutan eta ezin besten legearen fultxo horretan eta eskubideen aurrerapen horretan. Bai da bai legearekin gertatzen ari dena pasada bat, argi dago eta aurreko programetan ere aipatu dugu. Legeak aurkeztu egiten dira eta lege horiek gero moldaketak izango dituzte, hobetu egingo dira, baina lege bihurtu behar dira, ez? Oinarrizko eskubide horiek bermatu behar dira. Eta niretzat oso bitxia da, nola, eta adibidea jarriko dizuet, azken asteotan egon naiz ikerketa batean parte hartzen, indarkeria sexualan inguruko ikerketa batean, Bizkaiko Foru Aldundirako, eta ibili naiz, adin guztietako gizonekin elkarrizketetan eta pixkate informazioa atera nahian, ez? Oso bitxia da, nola, denek oso txertatu daukaten bai da bai legea, ez dela eraginkorra eta ze gaizki egin duen Irene Monterok eta ministeritzak, baina gero ez dakite desberdintzen kontsentimendua eta bortxaketan artean dagoen marra lauso hori, ez? Orduan, zertaz egia, zer da hemen garrantzitsuna, ez? Bortxatzaile batzuk ateratzen ari dela espetxetatik justuki oso matxistak dian epaileak bultzatuta, edo zertaz egia, zein da ez da? Eta gaina, uste, indalaolako bilketa bat azkeneko hilabetean edo legearen modifikazioaren, urteen modifikazioaren ondorioz jaitsitako kondenetan eta dia erdia baino gutxiago. Gero aplikatzerakoan ez du hainbesteko eragina eduki edo kartzelatik ateratakoak ez dira hainbeste da gehiago
sortu dan zurrumurrua eta sortu dan Bai, eta kasu askotan 3. gradua ja beteta berez kalea dagokiena, berez legez kalea dagokiena, baina hori egindana da publizitate asko eman eta honek egintzula ez dakize ja kalean da. Bai, legearen arabera kalean egon beharko litzateke. Sare sozialetan hori Jeni ikusi, Juni deitu zaituten, Jeni. Ikusi duzu sare sozialetan horren inguruko aferarik, ez da? Bai, ikusita Pablo Iglesias ikusten irratzaio baten berbetan, horren inguruen hori zelan pailek direla matxistak direnak eta eurek direla jartzen da bizenak horrek kondenak murrizten da bizenak, ezta? Kondena murrizten da bizenak, ze azkenien lege honetan agresioa eta abusua elkartzerakoan horkila bat edo gelditzen dana 8 urte badeko zen batek, horrek 8 urteek horkila barruen dauz. Orduan, horre sartzen da pena minimoa edo dekonak dana dalakoa, azkenien bajatu mitzuzela, eske zenbat gauza aldire hobetu honegaz legiaz izetez legie hona da eta zuk esan dozu moduen azkenien lehen guztiz ekukibida bez aldaketak eta probetan dozu nien ikusteko zu zer dagoen ondo, zer ez dagoen ondo eta aldatzen jungo zara eta oberantz jungo gara, eta ez? Nik uste gainea eztabaida hortan ez dela funtsezko gaira juten dela batetik abusua eraso bezala tipifikatzen dela eta hori dela mugimendu feministak behin baino gehiagotan eta azkena San Ferminetako bortxaketen kasuarekin behin eta berriz eskatu den gauza bat, horraldaketa bada ona, positiboa dela, eta gero Ibaika aipatzezun konsentimentuaren historia eta bortxaketaren artean dagoen muga hori ez, zenbat gizon edakite bortxatu dutela. Ez, orduan, eske fokua hortan dago, eta gero ja eztabaidatu dezakegu begira feminista, antipunitibista nahi dezu, ez zaitela iruditzen, gaina, baina, bueno, eztabaidatu dezakegu kartzelaren balioaz, eztabaidatu dezakegu begira antipunitibistaz, eztabaidatu dezakegu 1000 kontuei buruz, filosofikoki ari naiz, baina eske oinarrian orain dagona dira bi gauza horiek, eta bi gauza horiek dira a priori positiboak. Orduan, eta hori nik uste horrela azalduko balditz, ez dagoela inor aurka egongo litzateke nik gauza da, errelatoa nola egin eskuinak ondo egin du. Eskuinak beti ondo egiten du errelatoa eta badaki zer gauza esan eta zer gauza egin beste guztiaz ez hitz egiteko eta hitz egiteko beharrez danaz. Hortan beti, horri ikasteko izango dugu eskuinetik, gauza bakarra, listo. Eta titiburuetan ez pentsatu gehiago, bakoitza bere titiburuak izan ditzala, eta gu guazen lekura. Txundituta gaude. Ikusi ditagu nola erregistratu dute ardo marka bat. Zer? Registratu dituzte jateko gauzak. Registratu dituzte jantziak, katorrak, belarritakoak, lepokoak. Ez da erreza hau, Aterik ate oitura zara, anten berritzeko askoz. Etekin ekonomikoien zati bat, behintzat, bueltatzea. Eta kitxo! Nola baita ere gure ondarea zaintzeko eta baita ere indusketa arkeologikoak bultzatzeko. Baina ez da risano gabiltza, da kantan nahi dugu gogo.
tira pixka bat, ezta? Ize pixka bat hartu behar dugu eta horretarako zein, gure neska fina, Jenny daukagu, kalera joaten zaiguna, mikro sartzen gutxien espero dezunean, hortxe dago Jenny, tak, ezta? Bai, horri biltzen azpin, oingoan usurbilen tokada, ezta? Argia sariak izan ziren usurbilen eta hango sarituek, 6 saritu. Euskal kultura eta jendarteko 100 gora lagun bildu dira Usurbilgo Atzega jauregian, argiaren 34. edizioa ospatzeko. Nori eskertzen diozue sari hau? Bai Naparroan eta bai erkidegoan bere burujabetzaren gatik eta bere eskakizunen gatik burrukatzen ari diren torturatu guztiei. Beraiei zor diogu egiten ari garen lan guztia eta beraiei eskentzen dit, zalantzari gabe. Da zer esan behar diozue argiari onelako sari banaketa bat prestatzearen edo onelako ekitaldi bat egitearren? Bueno, argia, esaten ari naiz, elkarrizketa ororo, gure etxean kazetaritza independiente eta kritikoaren sinonimo izan da. Beti izan dugu hor aldizkari hori eta erakutsi digu beste ikuspuntu bat eukitzen. Eta orain itzulera hau eukitzea, sari hauek antolatzea eta, bueno, nolabait esate egiten ari zareten lana guk egiten ari ganekin badauka erresonantzia, guretzako oso pozgarria da eta oso eskertzeko. Eskertzekoa da ere ezagupen profesional gisa, guk giralako ikusentzunezko profesionalak eta holako sari bat emaitea oso pozgarria da. Nori eskertzen diozue sari hau? Mastodon euskal komunitate osoari, libresaleri, argiari, dinajostini, izarkomi, realitate hau, egi bilakatu duten aktore guztiei. Eta batez ere, bat egin eta erabiltzen duten guzti horiei. Pertsona individualei eta baita erakunde, komunikabide eta gainerako eragilei bertan ere komunikatzen duten horiei. Zer deuko zu hemendik aurrera Mastodon komunitate, euskal komunitate hau hobetzeko? Hor badago nire ustez klabea dana, eta da emakumeak gerturatzeko proposamen zehatz bat egitea, eta baita be dagozan emakumei ikusgarritasuna eskaini ahal izateko. Hortaz gain, horizontalitasunerako joera baldin badekogu, bideak eman parte hartze zuzena okin ahal izan dezan komunitateak, eta hortik aurrera burutzen zaizkun dana. Zabalkundea izango da garrantzitsua, momentu honetan badago keska bat Twitterren egoera dela eta momentua egokia da jendeari Mastodon erakusteko existitzen dena, baina baita nola erabiltzen den, nolako giroa dagoen, Twitterren baino giro asko sobea dagoelako, eta nik uste dut jendea gonbidatzea gerturatzera. Nori eskertzen dugu, argiari emaiteagatik, oso pozik ezagupen garrantzitsua baita. Guretako horrek erakusten digu bide honean gaudela, eta hortan segituko dugula. Eta zer daukazu esateko argiari onelako ekitaldi bat, sari banaketa bat antolatzeagatik? Hainitz da guretzat hastapenan aztarketak euskaraz kolektibo aski tipi bat zen, ikasle batzekin eta erakasle eta buraso batzekin, eta hori esker ustez handitzea eta entzunak izaitea lagunduko gaitu Euskal Herri mailan. Zuretzako galderarik zaiena, sari hau jasota gero, zer ingo duzue zeuen ekimena hobetzeko? Antolatu, segitu borrokan, eta segitu borrokan lortu arte, irabazi arte, eta azterketak eskoraz ukan arte.
esan bierra da, bera dela gure gonbidatu estroia. Izar, gonbidatua. Eta gainera, izarrez jazuzita datoz. Nori eskertzen diozu sari hau? Inurritegi guztia noski, hau lan kolektibo bada eta arpegia agian nik eman dezaket momentu puntual baten, baina inurritegiri gabe hau litzake posible izango. Ze daukazue pentsatuta, zuen proiektu saritu hau hobetzeko hemendik aurrera? Bueno, gertatze zaiguna da, inurritegian oso pobre gehala, apalak eta diruik ez dakaula. Orduan, aurrena zer bilatu behar dugu, ekoizteko finanziazioa eta baliabideak hori. Beraz, norbaitek finantziatu nahi bagaitu, gu hementxe gaude. Hementxe gaude, bakizuen hortzu diren, bakizuen ora jau behar dozuen. Bueno, eskertzen diot lagundu didan jendeari, eskaini didan jendeari, gara eta naizeko jendeari, etxean lagundu eta eusten nauen jendeari, eta gero egunero edo maiztasun batekin jarraitzen jendeari. Bale, eta zer zango zenioke argiari honelako saribanak eta bat antolatzeagatik? Euskaldunok eta euskerazko munduan antolatzen espagara eta ikusgarritasuna ematen espadiogu, zoritxarrez, inkluso ez da gure diruz ordaindutako medio autonomikoak ere ez diote emango, orduan, gure ardura da, argiari eskerrik asko. Eta badakigu hobetzekoa beti dauela, orduan, hemendik aurrera zure proiektuen zelan uste dozu aldozula hobetu? Begira, esateko neukan, eta aztu zait esatea esaldi bat zunionak orko urbizuri berritxarraken Kobetamendiko kontzertua bukatu zenean. Eta da, biharren saio. Eta etzi damu, ez da besterik. Politxe diskurtzoa gero, Ez dut esan nahi nabena ba, urduri para unaz da. Benetan, da zen nahi zen duzan... Gauza gehiago ez dakit. Hor gehiago eukidot idatzitzi da azkanin. Adibidez? Irakurri. Oinzto goratzen idatzitzideko. Idatzitzideko. Handeko papela. Nori eskertu nahi tazu sari hau? Argia komunidade guztizeri. Eta, suposatu, argia barrun batez belanderreri, pentsatu bera izen da lapur bat sakadie montzona, berak ataraban erreportakie gizonari buruzko ebe bai, da, argia komunidade di, Eta zer esateko dekotzazu argiari onelako ekitaldi bat itziarren, onelako sari banaketa bat prestatzean? Asko estimaten dutela, balore handize dekola, ez da komunikabide txiki bat, Euskal Herrien badeko beran pizue, baina, ez dakit, aldizkari, zugarri bat, eta olako ekitaldi bat antolatziek beran meritu dekola, eta eskertzeko edala. Galderiet, zer sentidu dozu? Esan dut zuenien sari hauteko zula zeuretzat. Lehenengo momentuen zinaben sinestu, eta gero, barrezka zinetzela, gorritxu behin etzela, zelan okurre diatzen niri emoti, nik ez paute zerrein, mesedez, da, arridura sentu dena ben, gero ohorean dizebe bai. Zeni, banaz argiako arpide du, noin dela hogeita 2 urtetik edo, eta hori komunitateen parte sentitie, posan dizean itzako. Eta hori, ohore bat izugarri zen. Hori nahi notzun duzan, lehen elkarrizketa txikitzu bat euki dugu, eta aztoztazu esan ez, Aztoztazu arpide nuen, sekretu izen da. Ai, ama! Niri izan doztien baldintza bakarra da, ez esati. Maikup ez da bezakin dago, ni zilik egonaz. Ze ondo, hementze, eskerrik asko? Zeu eri, eskerrik asko. Baina, Jenny, han egon zinen ikusi genuen, ez da, saridonekin, irabazlekin, baina ez oiekin bakarrekan. Jende gehiagorekin ere, egon zinen, ez da? Bai, saritutik aparte bai gonbidatu egon ziren, ni barne. Eta nibil nintzen gonbidatuekin, pinpan gainera, gure TikTok eta Instagrameko kontuen birala hitzen dauen bideo bat da, ez da, bai? Claro, bai, zautzen ez, bakitze. Horixe ba.
Euskal Herriko kazetarien elitarekin bilduko gara gaurkoan. Euskal kultura eta jendarteko 100 gora lagun bilduko dira gaur Usurbilgo Atzega jauregian. Euskal Herrian ezaguna diren pertsonekin egingo dugu topo. Orduan, goazen ikustera nor dagoen bertan. Euskal komunikabide bat? Argia. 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 Argia, zelan ez. Zare sozial bat? Twitter. Mastodon. Batez. Segaitzi. Bueno, barrura begira gustorago bizi naizelako. Baina ja ni 1976koa naiz. Quillo! Quillo! Vale, baina bat esatekotan bat. Instagram. Orduan baten bat bada. Bueno, zerbait esatekotan. Baina gabe ere nahiago. Gabe be hobeto bizi leikegu. Bai. Ez zaizkit asko gustatzen. Beraz, Instagram esango dut, baina ez zaizkit asko gustatzen. Batua edo euskalki bat? Batua. Segun zertarako. Esan inbizu bat? Bizitzan euskalkia, publikoki batua. Segun zertarako. Ez da erreza hau, Bat aukeratu bida. Leku formaletarako batua. Eta euskalkizetatik zein nahiago? Ez da filia berezirik. Bat esan bizu? Deba Ibarrekoa. Euskalkiak beti. Da zein euskalki? Bizkaiera kriston katxonda jartzen hau. Euskal abeslari bat? Inez Osinaga. Idoia Surmendi. Izaro. Anari. Euskal aktore bat? Aitziber, Kimobrein dakatuztet Garmendia dala. Goran barre librea, Aitziber. Bildurra handia ematei, konkorba dauka, hola dromedarioak bezala. Zein tik-tak. Zato guritzen. Eneko Sagardoi. Edurne Azkarate. Ernai edo GKS. Telebista, irrati edo egunkari? Irratia. Egunkaria. Egunkaria. Egunkaria aurrera! Zer behar du zuretzako euskal komunitateak? Gehiago, esparru gehiago konkistatu, guk adibidez minbiziari buruz hitz egiten dugu gure podcastean, eta diagnostikatu ziatenean, euskeraz apenas zegon ezer. Ez elkarrizketa bat ikusteko, ez ikusentzunekoi, liburuak ere oso gutxi, hori, konkistatu esparru berriak. Saretzea eta elkar indartzea. Parranda bat? Zelik, La moskorra borroka. Bai, ikusi dugu, bai saridunekin, baita gonbidatuekin, Jeni, baina txoritxo batek esan ditere beste galdera sortatxoak baduzula, ez da? Bai, azkenean, bakizu ezelan, non noiz paseatzu egun zariela lekuren batera eta ez dakizuela nun zauzen bez. Edo jute zarela lekuren batera eta ez dakizuela zer reitzen da bizen leku hortan bez, ez? Non noiz paseatzu holakorik? Bai, gaur, hemen. Gaur ontzor da. Totalmente. Izeleike, barkati bai, hoi gehiago nahi. Bai. Bueltatu nahi zela urte betetan, Ongitorri bai. Nik uste dut, argiazarietan be bai, jente askori paseiz dakola. Kazetapedia, Euskaldunak frogan jartzeko tartea. Zeri buruz dakite Euskaldunek? Euskaldunontzat kultura garrantzitsua alda? Guzti hau jakiteko? Ikertzera goaz. Usurbilgo Atzega jauregian gaude, zertarako? Argiazarietan. Zein izango da gure urrengo biktima? Argiakeko azken sari presentziala, azken sari banak eta presentziala noiz izen za? 2021an. Oso, ondo! Pasan urte. Presentzialak, Gogoratu pandemia bat izan dugule? 2019 izango zin orduan edo 20 zen bertan. 20 edo 11. Oso, ondo, 2020. 2020an. Oso, ondo, honik badaki. Zenbagarren edizioan gauzoain? Oi, ez dakit. Ikusi era, ikusi? Han, pantailan? Pantailan. Jode, txori bat. 34 edizio, osea, horreza de hastia bat.
Ez. 34. sari banaketa edizioa. Ni aurreneko etorri zalonea, Bale. Aurrenekoa, honen berri zerrena egin, ni baser naiz, Argia sarietako zenbagarren edizioan gaude. 34. Ez da izango hor jartzen deuelako. Gora Euskadi askatuta! Ez dakit. Beitzu atzera? Ez da erreza hau, Ota malau. Oso, ondo! Nik ez dutzat ez ebes esan. Ez dakit, seguro nik urteak baino gehiago, seguro. Mat urteko zuz? 31. Bai. 34. Ia, nork egin ditu gaur banatuko diren eskulturak? Nire ez. Ez dakit. Hori behin nunun behitzu bidot. Antion Mendizabal. Oso, ondo, checkpoint. No konbidatu dutzu? Argiakoak, zein, hori... Nork ja, erakutzi kamarari nor da argiakoa? Rubia hori... Rubia horrek? Argia laritxeuna, ez da? Aha, eta berak konbidatu dutzu? Telefonoz deitu zean da, jo emailez behaldu zean invitazetua. Eta segaitzi konbidatu dutzu norton? Aspaldiko arpiduna naizelako. Amigo, zenbat urte dara zuz arpide duen izete? Segur ez da, baina 50 urtetik gora igual. Hori asko da, Zenbat sari banatzen dira gaurkoan? 4, 5. Bat gehiago? 5. Bat gehiago? 6, ez da? Argiakoek gaizki txibatze baiate. 5? 6 dire? Oh my god, argiako batek baino gehiago. 8 uste dut. Bigitzia? 6. Oso 6. Zeintzuk dira? Prensa. Ikusentzunezkoa. Merezimenduzkoa. Bat dago kampaina. Ez dakizkit. Bueno, baina, zeitik lau. Bai. Perfecto. Vale, eskerrik asko. Zuri. Oparan hori, zugakoan enaz, eta animatu egiten dutzuet ez dira gai gure bideoklipa ikustera. Ez dira gai azkenean emakumeak sufritzen dugu zen hainbat bidegabekeri salatzeko abestia da, eta espero dugu gustoko izatea. Bezarkada bat. Ez dira gai gure egia entzuteko eta agian ez dute nahi ikusi argia horma baten kontra dabiltza nahi eta zineren erdian mugitzen dira azken aldian ez dute nahi gure bizia buruzagiak ez badira ez dira gai ez dira gai ez dira gai ez dira gai eskuak geldi eukitzeko eta besterik ez badago ospa hemen ez dugu nahi puta semerik begiaren azpian beti kontrolpean une desberdin betaurreko moreak jantzi luzaren ez inoiz ahantzi ez dugu bidea pasatu orain zu bera putzeko lezurretan ta iasi burua galtzen merezi ez duen pertsona baten gatik ahultzen gestionatzen zalantzan jartzen gure hitzak buklean dantzan nahi eta zineren erdien mugitzen gara azken aldien erreferenteak falta dira eman diezagun argia ez dugu bidea pasatu orain zu bera putzeko lezurretan ta iasi zuaren inguruan gabiz harima beretzen ari norgaren astu barik ez ezazu duden jarri zuaren inguruan gabiz harima beretzen ari norgaren astu barik
Así, crin, king, crin, king, crin, king. Buenos días a todo el mundo, a muchos de ustedes ya les conozco, nos conocemos, a otras no, y estoy seguro que a lo largo de los próximos meses tendremos la oportunidad de conocernos mejor, y bien, en el mejor sentido de la expresión. Sí, así, crin, king, crin, king, crin, king. Hor txarrena ere, erromi batea junte zerren ambienteik ez da, han betira, beti relojoi de batezik horretzen da, hau zepelakuten aurrea. Bueno, zenbat gaiz hitz egin dugun eta badakizu zertan oberena, oraindik pila bat ditugula hor gordeta. Gogozkeratu zarete? Maider, lehenengo rodaje hori aspaldi etzinala etorri, lehenengo rodajea zer moduz? Horregatik, ondo, betzuekin beti etxian. Zer polit. Bigarren rodajean kober bat, flipatingo zu. Dantzatzen jartzen azuen arte, claro. Aber, disimulatuko. Bueno, eta bai? Beti gustora. Motz eta gustora, baiet. Bide batez, YouTubera sartu, Kamikazea Katalan elkarrizketa osoak daudelako, gure kanalean. Hori, badakizu Ibaien Kamikazeak zoragarria dia ezagutzen dituzue, beraz ikusteko, gaina holako atxalde lasai baten rast denak tiroien ikusteko ere zoragarri. Kaien itxu! Reproduzio zerrenda pilo bat dauz, así que aspertute bazauzen, erdi gaixorik bazauzen bakizu horra sartu, eta tras danak ikusi, segidan. Beitu, eta gaixorik ez bazaude, ere, bueno, lasai ikusteko Kamikazeak. Eta kolpez kolpe hemen izango dituzuela datorren astean berriz ere zudenakin, plazerra, eta zuekin ere. Aio! Haupa, guzira untaldea gara eta oindala gitzi gure kantu bizitza baten zirriborroa kaleratu gendun eta entzungaideko zure plataforma guztizetan. Beste barik animatu bai, Amaika Telebistako bizi musika saia ikustera, lan ikaragarri zeitzen dabelako euskal taldiek edatzeko. Eta bertan, gure bideoklipe aurkitu aldozue. Agur! Bizitza baten zirriborroa argitaratu zuten azken abestiarekin geratu